Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera ostirala da eta nik urteko efemeride arraroena aipatu behar dizuet, baina tira, horiek dira interesgarrianak, ezta? Gaurko egunez 1921 emakume bat erditik moztaren magia truko hori ezagutzen duzu, ez? Kutxa batean sartzen dela... Egunero egiten du. Ez ikusi telebistan edo? Ikusi. Emakume bat kutxa batean sartu eta zerra batekin erditik moztar. Bueno, truko hori lehenengo aldiz egin zen gaurko egunez 1921 abisatu dizuet, efemeride arraroa zela. Fuerte hasi gara, Goiuri? Fuerte. Eztabaida, oro har onartzen da piti bateko urtarrilaren 17an Finsbury Parkeko Empire antzokian izan zen Londresen. Tamalez badakigu nor izan zen magoa. Tamalez badakigu nor izan zen magoa, baina ez dakigu nor izan zen erditik zerratutako emakumea. Hala ere, ikertzaile batzuen arabera, Betty Barker izeneko emakume bat izan zen magia. Girls, what y'all trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe so clear. Look out! Pop is showtime. Guess who's back again? Oh, they don't know. I bet they know as soon as we walk in. Showed up, I'm wearing Cuban links, designer mix, Inglewood's finest shoes. Don't look too hard, might hurt yourself. Known to get the color red, the blue. Shit! I'm a dangerous man with some money in my pocket. Keep up! So many pretty girls around me and they're waking up the rocket. Keep up! Why you mad? Fix your face. Ain't my fault they all be jacking. Keep up! Players only. Come on, put your pinky rings up to the moon. Girls, what y'all trying? Hurrengo hamarkadetan beste mago batzuk saiatu ziren Selbitek egindakoa imitatzen eta hobetzen. Entzun kasu bitxi hauek 1956an P.C. Sorkar ilusionista indiarrak zerra bat erabili zuen bere emaztea bitan mozteko telebistako emanaldi batean. Erakustaldia amaitu eta segituan moztu egin zuten telebista saioa. Telebista saioa. Bai. Telebista saioa moztu egin zuten. Eta beraz, jendeak uste zuen nahi gabe emakumea hil zutela, baina etzen horrela izan. Denborari gabe geratu ziren besterik gabe. Eta 1972ko Alfred Hitchcocken telebista saioan sorginaren ikasutuna atala eskaini zuten, zeinetan emakume bat erditik zerratzen zuten. Baina Reblon babesleak erabaki zuen pasadizioa gore edo zatarregia zela eta ez aireztatzea erabaki zuten. Sorgin kontuak. Erezen dituzte sorginen erratzadu dauzkagu. Erezen dituzte sorginen arima ez daragu. Erezen dituzte sorginen birri para garagu. Sasien gainean oiuta iritzi. Lainoen azpian azken nahi dugu bizi. Sorginak aipatu dituzunez, sorginkeriak aipatu ditugunez, gaurko egunez, duela 500 urte, 1525ko urtarriaren 17an, sorgin eiza hasi zuten Nafarroa iparraldean, zehazki Erroibar, Erronkari eta Zaraitzu ibarretan. Pedro de Balanza, Espainiar errege kontseiluko kideak bultzatuta, superstizio eta fanatismo erlijiosoa aitzakiatzat hartuta, 200 lagun baino gehiago, atxilotu zituzten, gehienak emakumeak, eta 10 urkatu zituzten. Denak ziren, gaztelaren konkistaren aurka posizionatu ziren herritarrak. Eskandalua eragiteaz gain, beldur handia eragin zuten. Herrietako abadeak eta Nafarroako gorteak kexu azaldu ziren, jazarpena kasu faltsuetan eta torturetan oinarrituta zegoela salatuz.
Zure musuen zua, baino ez dugu nahi beste berorik zure musuen zua, baino ez dugu nahi beste berorik zure musuen zua, baino ez dugu nahi beste berorik zure musuen zua, baino ez dugu nahi beste berorik zure musuen zua, baino ez dugu nahi beste berorik zure musuen zua, baino ez dugu nahi beste berorik zure musuen zua, baino ez dugu nahi beste. Eta mende asko beranduago beste mota bateko sorgina izabat. Baina hau ere, emakumeen aurkakoa. 1975 urtarriaren 17an, gaurko egunez, hau da duela 50 urte, abortua despenalizatu zuten Ipar Euskal Herrian. 70ko hamarkadan indar handia hartu zuen mugimendu feministak Frantziako estatuan gai horren inguruan, eta garaipena ere tamainakoa izan zen. Simone Veil osasun ministroak aurkeztu zuen legea, eta horregatik deitzen zaio Veil legea, abortua legeztatu zuen legeari. Garai hartan, urtean 250 eta 300 emakume artean hiltzen ziren abortu klandestinoen ondorioz Frantziako estatuan. Hartutako neurriak erraztu egin zuen abortatu nahi zuten hegoaldeko emakumeak Ipar Euskal Herrira joatea. Ikusiala ez, oraindik dira, nazkatu gaituen matxismoa. Eskerrik asko bozkatzea lortu zuten haiei, eskerrik asko emakume guztion izenean. Eta indar asko gaur sufritzen ari diren haiei, indar asko. Mugimendu feministaren garaipena izan zen eta beraz, feminismoan militatutako hainbat emakume aipatu behar ditugu. Gaurko egunez jaio zen Margarita Gretel Aman Donostian, kataluniar filosofo eta ekintzaile izan zen. Langile familiekin zuen inplikazioa zela eta lan egiten zuen auzo berean kokatu zen, Karmelen, eta auzoaren eta bertako eskolaren aldarrikapenetan sartu zen. Alderdi eta kolektibo desberdinetako militantea aktiboki parte hartu zuen bakearen eta armagabetzearen aldeko mugimenduetan, ekologian eta giza eskubideetan. 1980an 3 kiderekin batera lehenengo emakumearen etxea, Casa de la Dona ireki zuen Bartzelonako Cardenal Casanis kalean. Valeri Solanasen eskun manifestua itzuli eta argitaratu zuen, eta Bostongo emakumeen kolektiboaren Gure Gorputzak, Gure Bizitzak liburuaren gaztelaniazko bertsioan ere parte hartu zuen. 1981an Amazonas aldizkaria sortu zuen lesbianentzako argitalpen esklusiboa. Eta Espainiako estatu osorako telebista publiko batek lesbianismoari buruz emandako lehen telebista saioan parte hartu zuen, erreferente hutsa. Volerse y agafarle regnes. Mami, lo tal sus we love is different. A fe for us demonies we suppressing caramel. Para atenció, fixat, mírala, el seu renaixement comença a caminar. Eta gaurko egunez, 1982an, Asmal Al-Ghul palestinarekin zailea, kazetaria eta feminista jaio zen. Ramala hiriko egunkarietan Al-Ayam idazten du, batez ere kronikak. 2014ko abuztuaren 3an Al-Ghulen familiako 9 kide hil zituen eraso israeldar batek Rafan. Galera horren eragin sakona hausnartuz, Al-Ghulek sekula ez galdetu berriz bakeaz izeneko saiakera bat idatzi zuen gertaera suntsitzailearen ondoren izandako bizipen eta emozioak dokumentatuz. Zabaian lurra izan dut batzutan. Ez aitzik ez duenik, ametsandiaren gezurra, mingainaren puntan. Denbora joan zaigu, iraganaren arrisku bidei begira. Malkoak isuri zitzaizkidan, harik eta gorputza lehortu zitzaidan arte, abuztuaren 3an telefono dei bat jaso nuenean. Nire familia bi F-16 misilen jomuga izan zela esanez. Horixe izan zen gure familiaren patua oraindik ere dirauen gerra batean. Gazako zerrendako familia bakoitzak jasau duen gerra batean. Hamas gorrotatzen baduzu, esango dizut hiltzen duzun jendeak ez duela zerikusirik Hamasekin. Emakumeak, haurrak, gizonak eta adinekoak dira, eta gerra bukatzea zen haien kezka bakarra. Beren bizitzara eta eguneroko ikerietara itzul zitezen. Baina benetan diotsut orain, milaka, ez, milioika Hamaseko jarraitzaile sortu dituzuela.
Denok gara Hamas, zuentzat Hamas emakumeak, haurrak eta familia errugabeak badira. Hamas zure ustez zibilak eta familia arruntak badira, ni Hamas naiz, haiek Hamas dira eta denok gara Hamas. Zubeterik izan zaitzia, leki unia bestia kalizan itzeleri otzabegi eta mizi ederrako baten amesten. Oso trebe jingatzen hemen dezabatarri nundan, zubeterik izan zaitzia, leki unia bestia kalizan itzeleri otzabegi eta mizi ederrako baten amesten. Goizonta palestinako herritiki batetan hau batzitzen delarik bere aman besu eta indi hontako handiak irratatzen meio piantzo materna salerretege hela betia. Ondeskantitxo gintzazi zurrean aia doletan nulana hibikizatea horta bizia hastian ikriesti komprentiko sekulan nula pito zumadrokatzen den kontzetzea unian. Eta zorion mezu ugari ere baditugu. Zorionak Ane Elordi korrikako arduradun nagusia. Eta zorionak saioa Alkaiza Nafar bertsolariari ere. 2021ko Nafarroako bertsolari txapelketako irabazlea. Eta zorionak Iratxe Fresne da, Euskal Zinemagile, gidoilari eta unibertsitateko irakasleari. Eta hildo beretik, zorionak Eneko eta Ander Sagardoi, aktorea bata eta ekoizlea bestea. Zorion mezuen ostean, hasteko moduan gaude, ezta? Bai, noski, Josu Iztu eta jada mentxe daukagu, olkian txintxo eserita, eta isiltasunetik dokumentalaren inguruan hitz egingo digu. Eta Maia Beitiak Nix filosofoaren inguruan hitz egingo digu. Arte eszenikoen agenda ere, Oianak prestatu digu, eta beste Oiana batekin elkarrizketatxo bat izango dugu. Okupa dantza egitasmoari buruz gehiago jakiteko. Aizue urtarriak 17 ditu, eta ostirala da, ongi etorri bigarren kafera. Zuekin, Julen Goikoetxea horregozo egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin, Oiana Maritorena genbe, egunon. Egunon. Ez zaude oso ondo, Oiana. Gaixo zaude. Oraindik ez, bai, estarria pixka gaizki daukat, baina bueno. Izendatuko zara. Eta zuekin neroni, goiriz iza Arandia nauza ongi etorri, bigarren kafera. Otros 11 bonitos que veo en San Juan. Ba, esan bezala ongi etorri guzti bigarren kafera, irratsaio honen 900 eta lehenengo saioa dugu. Gaurko urtarriak 17, goizak 10 eta 19, eta guk gure maite dutak elkarronatu berditugu zuekin, eta nola Julenek dagoeneko esan didan, berak prestekarri duela, ba, az dadia. Bera, egunon, Julen, zein da zure maite dutak? Egunon goiuri, baina esan genuen, milagarrena badakigu noiz den, milagarren saioa. Hor bete-betean asmatu genuen, kalkuluetan, akaso ja, gure kalkulu norabera pasata ere egon bartzuen, ezta? Baina horrein 900 eta 1garrenean gaude, baina iritsiko da, milagarren. Festa antolatzeko denbora gehiago. Hori da, festa antolatzeko oraindik ere, 89 saio geratzen dira, beraz, ba, norbaitek proposamena baldin badauka, milagarren saio horretarako, ba, ospakizun horretarako, ba, oraindik ere karaiz dago bere proposamena egiteko. Hori da. Maite dut ez bat goiuri, Dakar. Ez. Bai, bereko ikeria. Ara? Ez dut maite, bereko ikeria, eta hemen badairudiez, nik hori esan da, ba, deno gaude, ni horretaz salbu nagola, ez, deno dauzkagu, gure jarrera berekoiak ateratzen zaigu, barruan daramagun egoismo hori akaso behar baino gehiagotan, edo nahi baino gehiagotan, baina
amurru ematen du, ez? Tokatzen zaizunean, talde batean zaude, eta taldean zaudenean, tokatzen da, ez? Denon artean erabakiak hartu behar izatea, eta batzuen jarrera berekoi horrek, azkenean energia asko kentzen dizu, eta konturatzen zara, taldean badaudela, baina gehiago daudela euren zilurrari begira eta euren interesi begira taldearen meseetan aritzeaz baino, eta horrek, gainontzeko taldekidei, esan dagoa ez, energiak kentzen die, nekaraz egiten zaitu, askotan taldean jarduteko gogori ere kentzen dizu, eta esaten dute inorz dago salbu horrelako jarreretatik, baina modu inkonstienten ateratzen dira askotan, beste batzu modu konstientenen aterako zaizkie, baina hori, jarrera berekoiak eta berekoia diren pertsonak orokorrean, itzaizki gustatzen. Aquí todavía se da caña, chequeate la baby, diablo, mami, que dulce, hoy yo quiero beber. Eta Ana Maritoren agenbek zer maite du? Julenenaren arira justu atzo lagun batekin egon nintzen ola tartetxo baten, eta nire kontutxo bat azaldu nion, eta pixkat maite dut ze jarrera izan zuen ni entzuteko eta ni babesteko, eta justo bereko ikeria hitz egin genuen. Eta etzen hainbeste kolektiboan eta ematen diren begireko ikeriez, baizik eta batzutan norberak pentsatzen dugu hau egiten badet edo hau esaten badet, igual ez bat esaten badet, da berekoia naizelako. Eta batzutan ere bereizi egin behar degula, gugan pentsatzea, edo guretzat onena izan daiteken hori, batzutan ez dela berekoia izatea, baizik eta zuk zuretzat ona den hori bilatzen, ez duzunean beste inoren, ez diozunean beste inori kalte egiten eta, beste kasu pertsonal bada bezala. Baina baita kasualidadea justo Julene gaur aipatzea, eta atzo lagun honen sekulako babesa sentitu nun, gero etxera iritsi eta bidaltzen dizula zakize filosofok esaten zuela hau eta beste, eta asko gustatu zitzaidan, eta gustatu zait, ze konexio egin den justo gaur gaiarekin, eta hoxe maite dut adibidez. Ze polita. Eta Josu izu eta gure handen ez dagoeneko, berari ere galdetuko diogu, ea zer maite duen, egunon, Josu? Egunon. Zer maite duzu gaurkoan? Ez nekarren pentsatuta, baino sartu naizineten gai bati buruz, eta maite ditut feminismoan aintzindari izan ziren talde haiek, eta duela 50 urte lortu zituzten pauso haiek, ez da hor noski oraindikan arazoa bukatu, baina gogoan ditut, nik 17 urte izango nituen, 75ean, eta goratzen ditut lehen pauso haiek, eta, gertukoen hainbat bidai, Hendaian bestaldera, ez? Hendaiara, Miarritzea, lagun artean, xoxak bildu, frantsesezekien prest zegoen jendea, eta gogoratzen ditut, beraz maite dut, aintzindari izan ziren, eta lorpenak karrizizkiduten guztiaiek. Ederra Josuren maite duta, bat egiten dut nik maite dut horrekin, eta bestalde irakurri nahi dut Gorkaren maite duta, dela gaur Janus Lesterren kontzertua ikustera doala, eta beraz, Gorka gozatu, disfrutatu, eta begira horri lotutan nik esango nuken ere maite duta dela, baduzunean sarrera bat kontzertu baterako, eta da, arratsalde horretan, gau horretan, egunean daukazun aldartea. Ze lanera joan barko duzu lehenago, joan beharko duzu egian kirola egitera, aurrak eskolara aurren bila, kozinatu beharko duzu, gauza egin behar dituzu, baina badakizu, denbora guztian duzu buran, gero 8 kontzertura noa, eta ordan, beste giro batean zaude, beraz, hori ere maite duta. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Beronen,
herrian arnaz handi bat da gure herrian. Zer entzuten da isiltasunetik? Hautatu alda, derrigortua? Zer entzun nahiko luke modurik ez duenak? Zer ez luke entzun nahiko modua duenak? Izu gainean xume gure Jaiotzatik gorrak diren bi lagunek furgonetaz Marokon egindako bidaia kontatuko digu isiltasunetik dokumentalak. Iraulaneko musutokian. Eta guk entzuteko gaitasuna dugunok, ikusiko dugu hain hurbil eta hain ez ezagun zaigun munduari buruzko lan txiki eder bat. Eta bai dokumentala eta bai bidaia bera ondo ezagutzen dituen Josu Iztu eta gonbidatu dugu gurera horretaz hitz egiteko ze laister da estrenatzeko isiltasunetik urtarriaren 24ean datorren ostiralean izango da estreinaldia eta beraz, ikusteko irrikaz gaude. Josu gaur bidaiak izango ditugu izpide, bidai bat izango dugu izpide, baina beste mota batekoa. Gaur ez gara arituko artikora egindako espedizioaz, edo Egipton barrena piraguarekin ibiltzeaz, edo horrelako kontuak gaur Marokora egindako bidai bat aipatuko dugu, edo izango dugu izpide, baina bereziki dokumental bat izango da gure elkarrizketa gaia. Zer kontatu dezakegu dokumentalaren inguruan, nik kontatu dudanaz gain, spoilerrik egin gabe. Bueno, bidai hau duela 2 urte egin genuen, duela 2 urteko aste santuan. Usted bidaiari buruz hitz egin genuela, hemen programa batean, espaldi xamak da. Uste baino luzeago joan da, dokumentala egiteko prozesua. Uste baino komplejoago izan da. Azkenean zailena zirudiena, da ara junda grabatzea tala, etzan erreza izan. Baina gero hango irudiak ekarrita, hori editatzea, horretan ibilidan edo nork badaki zer den, baldintza normaletan. Esango dut, baldintza normalak, binarteko hizkuntza ulertzen duzu, badakizu esaldi bat, galdera bat nun hasten dan, elkarrizketan nun amaitzen dan, erantzuna, tonoa, dena, baino isiltasunetik bizi direnak, isiltasunean bizi direnak gorrak direlako da. Ez mutuak direlako, gorrak direlako. Orduan, komplikatu egiten da, edizioan dagoen batek, hango irudiak ezin ditu, ezin du jakin bertan elkarrizketa bat nolakoa den, baldin eta interprete bat ez badauka aldamenean. Uste tatzo prensa horreko egin genuela eta ze horri goiuri konturatu zinela, ez? Horrekin. Oso komplikatu izan da, implikazio handia bere izan dute, batez ere Oiana eta Bego interpreteek, eta, behar da denbora, pazientzia, dedikazioa, eta, azkenean, datorren, ostiralean, inauguratzeko tanga, hemen Tolosako Leidorren. Batipat, Tolosaldekoa direlako, bi gor protagonista horiek, ez? Bai Jose Enrique eta bai Itziar. Eta, bidai luze baten amaiera da, baina uste beste bide baten hasera izan behar dula, dokumental. Biajarek eta dokumentalak Leidorren izango du, etapa horren amaiera, baina uste dut gero izan behar duela, izan beharko lukela, ibilbide bat konturatzeko gu, edo zuek orain irrati entzuten ari zaretenok, eta gu iziten ari garenok,
normalidadean barruan, ez, ze privilegio dauzkagun, ez gara konturatzen, jaio gara, entzumena, bista ona, printzipioz, usaimena, ukimena, zentzu guztiekin, eta zaila da besteen lekuan jartzea, baldin eta ez pasaitu, ez behar batek hor jartzen. Atzo zuzendariak Telmo Basterretxeak aipatu zuen, oso interesgarri iruditu zitzaidan, ordura arte ez zitzaidan bururatu, baina ordu asko grabatu zituela, edo grabatuta zeudela, eta gero hori montatzerakoan berak ikuste zituela irudi ederrak, paisaia ederrak, eta protagonistak, ez, beraien artean hizketan, baina berak pentsatzen zuela, irudi hau ederra da, baina igual, behain artean edukitzen ari diren konbertsazioak ez dauka mamirik, tontakeria bat da, eta hori montaketarako, klaro, kontuan eduki behar duzu, ze pantailan hizketan ari dira, zuk ez duzu ulertzen, zein hizkuntza ez duzu ulertzen, baina hizketan ari dira, eta orduan konbertsazio bat dago. Eta orduan ezin duzu edo zer gauza jarri, edo zer momentutan behain artean hizketan ari direla, haien ez daizu interesatzen, ez dakit, erosketa egitea zari balin badira momentu horretan, eta zuk berez beste zerbait irudikatu nahi duzu irudiekin, eta orduan, zenbat ordu pasa behar izan zizkion interpreteari, esateko aizu, berkatu bida, irudi hau interesatzen zait, baina zertaz ari dira hizketan, eta hori bada zerbait nik orain arte, berari entzunion arte, ez nuen aburuan. Bai, hori eta beste gauza asko, adibidez lenguan, ni irratira etorri naiz hau kontatzea, baina berez protagonistak Itzia da Jose Enrique dira, ez? Egunen batean gustatuko litzaidake proba egitea, irratian edo beste telebistan ere, gor bat elkarrizketatzeko, interprete bat bertan baldin badago momentu realean, momentu berean hitz egiten ari dela, interpretatzen du besteak seinu hizkuntzan adierazi nahi duena, ez? Eta ustet horrek lekutxo bat behar duela, ohitu gaia azken boladan, igual telebistako hainbat programatan, teleberritan, eskuinean beran kuadrotxo batean azaltzen da tipa bat mugitzen, pentsatzen dugu, adierazten dula entzuten ari garena. Baina ustet hori ariketa hori egitea komeni zela. Hori zan besteak beste dokumental honen, ez haiek gu ulertzen saiatzea, baizik eta gu haiek ulertzen saiatzea. Eta, ez dakit, lortu dugunala, ez dokumentalak, zenbat eta barruago egon azkenean percepzioa galtzen dezu, ez dakit neronek ere gustatuko zaidan ala, ez? Hainbeste aldiz begiratu eta hainbeste zuzenketa eginda gero, hori lehenbiziko aldiz ikusten duenak esan behar du. Baina, gonbidatu ditugu Gipuzkoaldeko gorrak, eta, importante izango da beraiek ea nola ikusten duten dokumentalak. Guri gustatu zaigun ala ez esatea, bai, gustatu zaigu, baina beraiek esan behar dute, gustatu zait eta balio du, eta jendeak ikustea komeni da. Bestela, gure buruari, beste pelikula bat gehiago erakutsi diogu, ez? Eta, ikusi dugu, edo dela. Imaginatu, kontzertuak aipatu dituzu, imaginatu isiltasunean bizi baldin bazara, zenbat aukera galtzen dituzun, ez? Noskitxua baldin bazara ere bai, baina zu lehen maite dut hortan aipatu dituzun kontzertu guzti horiek, horiek geratzen dira beraien bizi orbitatik kanpo erabat, bai. Atzo aurkezpenean Juantxo Zeberio Txitxipia ere antzen, soinu bandaz bera arduratu da, eta berak ere kontatu zuen, musika egiterakoan, konposatzerakoan ere, isiltasunak protagonismoa izatea nahi zuela, eta horretan lanean aritu dela, eta pentsatunen agian, isiltasunera ohituta ez gaudenok, agian deseroso sentituko garela ikustean, eta ez gaizkirako, batzuetan deseroso sentitu behar gara, hausnartzeko eta konturatzeko eta kontzientzia hartzeko, baina egia da, erabateko isiltasuna eguneko 24 orduetan zenbatean egiten dugun, ez lo gaudenean, baina bestela, denbora guztian gu hemen gaina irratian lan egiten dugunok guk, gehiago, ez, hizketan ari gara, baina bestela ere,
zer ohikoa den gaur egun gazteongan edo dutxara sartu eta dutxan gauden bitartean kanpoan musika jarrita edukitzea, oda momenturik ez egotea, eta orduan bai, gertatu daiteke, ezta? Deseroso sentitu gaitezke dokumentala ikusterakoan, ihiltasun horiekin. Bai, ezin ditut gauza batzuk aurreratu, baino bai, jendea pentsa dezake sonido ekipoak ez duela funtzionatzen ere. Ez, oain gu momentu batean isilduko agina, jendeak diala esalgo, ze argia junda, edo ze pasada, edo zer. Bai, isiltasunak luze egiten dira. Baita konversazio batean ere, zuek irratira norbetek atzen baduzu eta oso iztuna ez bada, lotxati xamarra bada, galdera eta erantzunan artean 3 segundo baldima daude, horiek ere luze egiten dira. Pentsaba. Edo minutu bateko isiltasuna eskatzen bada, ez dakit, gazan gertatzen dena gatik, edo berdin da, oso luzea da isiltasuna, norberak uste duna baino gehiago. Eta gure isiltasunak dia aukerakoak, esan dizartu naiteke, mendia jun, kobazolo batea jun, edo tal, baino bestea da jaiotzaz gorra, zea 1000 lagunetik bat jaiotzen da gorra, gutxi gora bera, eta ez daukazu, beste aukerak, ez daukazu, hain ez dut isilduko, hain alto jarriko, eta hain hau, ez, hori zarazu. Gaur egun badaude, zientziak posible egingo du, egiten ari da, olako implante batzuk, eta, gure kasua da, Jose Enrik eta Itziarrena, nik ikasle izan nituen duela 45 urte, ume txiki-txikitatik ezagutu nituen, eta, uste, beraiei ere nik zor niela olako zerbait, ez? Nik zor niela esateko modu bada, baino, bai, nahi nuen beraien bidez, gorrena bisibilizatzea. Ondeztakit ondo esana dagon, baino, bai, olako zerbait. Olako alegin egin dugu, ez dut emaitzaren ez dakit baloratzen, baino hori lortzeko alegina da honako dokumentala. Kontrastea behintzat topatuko dugu, ze ni Marokon izan da nago, eta ez dut horreitzen, une honetan, Jama Alefna baino leku zaratatxoagorik. Eta jaiotzez gorra den norbait, han egotea eta ni egotea, dira bi esperientzia, bi plaza guztiz desberdin. Hori pixkat, hasierako idea zen nora joan gaitezke. Eta nik pentsatu nuen berehala Marokora. Gertu dago, merkea da, kultura kontraste izugarria da, eta gero nire buruan irudikatzen dituen estenak ziren horiek. Marrakeseko plaza, zarata, usaia, argia, mugimendua, ura hango isiltasuna. Osea, guretzat hango zarata eta basamortuko isiltasuna dia kontraste izugarriak. Haientzat hango zarata dela 0. Zarata, isiltasuna. Eta duna gainean eserita iluna barra ikustea da berdina. Orduan, pixkat horrek ematen dio, Marokon estremo horiek, bat plazan topatzen dezu, eta beste igual duna punta batean iluna barrean eserizara, ari ere bakarda da, ari ere lotzen dizkiotzu, guztoko bakarda, isiltasuna, pakea, eguzkia sartzen, baino gero ezin dezu ondokoari, gero ezin dezu ondokoarekin komentatu ze polita izan den edo ze ez dakizea. Bai, beraien artean noski, baino, pixkatu hortik doa, hori da ideatako bat, beste egoera asko eman ziren, ez? Batzuk azaltzen dira dokumentalean, beste batzuk ez. Kontatuko eta azalduko ez da bat. Azalduko dena ez, kontatuko. Bat adibidez ez, guk eguna bukatzen genuen, nekosoa da, zugo juri grabaketan da ibilita zaude, nekosoa da grabatzea, irudiak hartzea, kamarak oso ondo ikusiak ez dauden lekuan baimenak eskatzea, poliziakin ere izan genuen arazoren bat, ez? Baina gero guk egun maratonean hoien ondoren lozakuan sartzen ginean gauean, ez dakit Iker edo Bego edo interpretarekin edo bestekin hitz egiten ditun, gaur eguardian ez dakit zere indunean edo bihar odun zere ingo dugu. Guretzat lozakuan sartzeak
ez dio egunari amaiera ematen. Guk segitu ezakegu, hitz egiten, batetik bestea metro batea, 5 metroa, edo ondo-ondoan dagoen, dikin ez, baino, haiei argiak emukatzen zaie komunikazioa, ez badezu, ez bazaitu ikusten, elkar ikustez badezu, seinu hizkuntza, nekez jakingo ez esan nahi dizu. Nodun, hori adibidez ez da saltzen, baina, horiek dia, ez, isiltasunaren gulo aurretik, konversazio bat eduki dezakegu, eta justu eguna hasteko, igual, iratzargailua jartzen dugu, zarata batek esnatzen gaitu, haiek argi batek esnatzen ditu, ez, argi bat, edo beraien despertadorea esango genuke, ez da pi, plast izaltzen duna, haiena da, argi bat, edo mugimendu vibrazio bat, edo lako zerbait. Odun, bueno, eske milaka egoera malitezke guk batzo jaso ditugu, eta hortikan aurrea, takigu. Bueno, zuek bizi izan dituzue, horrelako begi irikitze edo horrelakoak, egia da, hau horrelakoa da, eta orain guri ikusleari, tokatuko zaigu horrelakoak ikustea. Ez dakit hau dokumentalan agertzen den ala ez, baina atzo Iker Iriartek aipatu zidan, eta horrela oso gainetik esango dut, berak aipatzen zuela baita ere, lehenengo harridura edo horietako bat izan zela, furgonetan nola eseri ere, hori ere pentsatu egin behar dela. Hau da, interpreteak edo... Furgonetan ezin zarela eseri. Gu kotxetan sartzen gara eta sartu naiteke orain aurrean, gero berriro hartu behar balin modugu atzen jarriko naiz, atzean eskuinaldean edo ezkerrean bostaxola, gero sartuko gara berriro, baina hemen kalkulatuta egon bertzuela, furgonetan nola eseri, hori, mugimenduak eta zeinuak ikusteko, eta horrelako gauzak gu ez gara jabetzen, horrelako erabakiak hartu behar direla, hori dela, egunerokotasuna, pertsona batzuentzat, eta beraz interesgarri izango da, dokumentalean ere horrelakoak ikustea. Hori aldiero egoera berriak eskatzen zituen erabaki berriak, ez da, hori, Leidorren gertatuko zaigu, Leidorren batek mikrofonoa hartu eta galdera egin dezake. 45 minutu irauten du dokumentalak eta ero ondoren egongo da solasaldi bat, kolokio moduko bat, gustatuko litzaiguke jendeak parte hartzea eta gorrak etortzen direnak ere parte hartzea. Eta haiek parte hartzeko, gu mikrofonoak ilunpetan ere erabilitzakegu, baino haiek zer galdetzeko galdetzen duena argiztatuta egon beharko du, eta erantzuten duenak, interpreteak ere argiztatuta beharko du, ez? Olako detaile txikietan konturatzen zara, ni bain bestaldea begira egongo baniz, zuekin hitz egiten segituko nuke, berdin, begik itxita ere baino ez? Baino gu, baino ez beraiek. Ikusiko dugu dokumentala, gero entzulei ere kontatuko diegu. Badakigu presa zabiltzala Josu, baina juna aurretik gauza bat aipatu nahi genuen. 40 urte, aste honetan, Donostian eskiatzen ibili zinetela. Eskiatzen, eski gainean ibili ginen behintzat. Izotza zegoen latza. Eta mediotan atera da, 15 historiko bat izan zen, elurrak asko iraun zuen, hotza zion, gaur egun hauetako hotza arekin alderatuta ezer gutxi da, eta, orduko herrigatiak antolatu zuen karrera, 100 piku lagun joan ginen, jende asko geratu San Juan ezin, meritu ez da karrera hartan parte hartzea, meritua ezpena da, jende asko geratu zela jun ezin, eta, taldean Tolosar batzu geunden. Guk ere trena baitaukago hemen, Donostira joateko, errepidea bakarrek. Eta gustora ibili ginen. Eta egunetan batek, jende asko xabarret dituta, elkarrizketa batzuk ere eskibatu ditugu, bestela, eskerrak ez du nik irabazi, Angelek irabazi zuen da, Angelen telefona eskure eukidet, eta Baina, esperientzi polita izan zen, ureretzan izan bila jundakoa, ure izan zen, baldintzako, horrelakoak izan ziren, norbetek idea ukizut, da beste batzu partatu genuen, eta ez da, gero, biharamunean, atzoko egunez, hemen Tolosan, Euskal Herri plazan, egin genuen beste eskikarrera bat, holaxe, amerikara moduan, erreleboka moduan, da,
bueno, beste berroi urte gazteagoa ginen, eta suertez berroi urte beranduago hori gogoratzeko moduan gea. Eskerrik asko, Josu, zoaz, beste zereginetara, guk hemen jarraituko dugu gure kontutxoekin, eta egongo gara, beste batean. Bale, agur. Agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Made my heart an open book. Why haven't I told you? Friends ask me, am I in love? Ari gara, I've told every star, Linda Scotten abestia entzuten, hau agertzen delako David Lynchen pelikuletako batean, eta guk David Lynch aipatu nahi genizuelako gaur, eta horretarako Imanol González Gurrutxaga gonbidatu dugu gurera. Gonbidatu edo derrigortu ez dakigu. Egunon, Imanol? Egunon. Albiste tristea? Bai, egia esan bai. Eta nik uste dut, jende asko bezala konturatu nintzela edo jakinula bere eriotzai buruz Instagrami esker. Baten Instagramen sartu, story bat iriki, eta ikusi nun David Lynchen argazki bat, txuri beltzen, esan nun, zer raroa. Ez da bere urte betetzea leizte rator, baina guandik ez da bere argazki bat igotzeko momentua, eta sartu nintzen argazki hortan, eta konturatu nintzen. Bai, bueno, ez dugu albistea zan, hori da, bai. David Lynch, zinemagile estatu batuarra, hilegin da, 78 urterekin, ezaguna zeharo, Blue Velvet edo Mulholland Drive filmak zuzentzeagatik, Twin Peaks telesaia ere egin zuen, eta beste hainbat lan baita ere, eta orduan, guk gure zuzendari kutxunen gonbidatu gurera, baitz egiteko, zeintzen David Lynch eta zergatik aztoratu ditu hainbeste sareak David Lynchen eriotzak? Ez dakit, emate dunez oso maitea zen. Egia da, paradogikoki, izan dela zuzendari bat nahiko ezberdina eta oso komertzialetik atera dana, baina nik uste bere garaien oso ezagun nintzen Twin Peaks telesaiak eragin handia izan dula hortan. Egia da zinegileen artean edo zinea guztia ezagunen artean, badala zuzendari nahiko kutxun bat, pixkat horregatik gaita, bere proposamenak eta bere pelikulak nahiko ezberdinak izan dielako beti, eta beti saiatu dalako formakin jolasten, eta baita gauza oso arraroak eta oso makabroak bilatzen, ez? Bueno, makabrok igualez, baina bai arraro nahiko xelebrik. Eta hori nik uste dut ikusi daitekela bere lehenengo pelikulatik, ja, Eraserhead, nik esan marrauketela David Lynchekin eukietela beti nahiko harreman zuzena ez, noski, baina zuzenari bezala eukiet beti harreman nahiko ez dakit, hasiera baten itzaiten asko gustatzen, irutzaiten zala zuzendari bat oso sensazionalista, oso bere helburua zala zuri
intimidatzea eta sensazio txarrak transmititzea, eta jazta, horta makarrik gelditzen zala. Baina, bueno, denborakin egia esan, jo naiz rekontziliatzen eta bere pelikulak disfrutatzen eta ezagutzen, eta jakiten zeatik zien modu horta. Gaur mundu guztiak jakingo du ez? David Lynchen zinemari buruz dena jakingo du, David Lynchen pelikula guztiak ikusita izango ditu, horrelako ugari aterako da gaur. Zenak ezagutuko dute David Lynch, nik ekarbi esango dizuet, David Lynch ezagutu, bai, izena eta ezagutzen dudala, baina ez dudala, Imanolek esaten duena ez, bere zinemari buruz eta Imanolek adina ikertu, baina gaur ziurrenik mundu guztiak izango du David Lynchen berri, aditu izango dira David Lynchen zineman guztiak gaur. Tira, baina entzuna zenuen. Bai, izena, eta bai. Twin Peaks baita ere. Bai. Elefante gizona? The Elephant Man? Ez, hori ez. Hori harritu ziten? Egin zuen pelikula bat, The Elephant Man. Baina Blue Velvet eta izen horiek ere ezagutzen ditu. Elephant Man izan zen nik ikusi nuen lehenengoa, eta egia esan, bada, gizon baten historia kontatzen du, malformazioa duen gizon baten historia, eta, historiak berak hainbeste unkitu ninduen, horrela ezagutu nuela David Lynch, eta etzaidala oso errazaztu pelikula hori, baina gero ere lan gehiago egin dituela, baina arrazoi du Julenek, hildela eta orain denak direla David Lynchen buruzko tesiari egiten ari diren pertsonak, bai, hori egia da. Bai, gero baita esan barra duket, guen dela ia bete batzuk, jaso genula berria, ja zuzentzea zutziko zula, gaixotasun, ezakit zehazkizte gaixotasun, baina gaixotasun bat detektatu zien biriketan erretzeagatik, beha oso erretzaia zen, eta bizitza guztia, ez dakit, baina oso gazetatik erretzen zemakin, eta bagenekin zuzenar, sortzaiek, edo behintzet bere zine guztia ezagunok, bagenekin ja zuzentzea zutziko zula, Eta nahiko pena izan zen, baina, hortxe mantentze genuen, guen bizirik zegoela, eta bintzet masterclass batzuk, eta abar igual emateko gai izango zala. Eta, guantxe iritsi zaigu notizia hoia, masterclass horiek ez dila inoiz iritsiko, eta behak gaita esatezun, inoiz ez dela, inoiz ez dula, kalada bat behare, nola esate hau, detektatu zienen gaixotasun hau. Enfisema bat. Hori da. Biriketakoa. Esan zuen ez dela damutzen, ez da kalada batetaz. Eta izan zen nahiko kuriosoa esan. Baina, betianik izan da oso zuzendari maitea, esan dizut, zinea gustatzen ez zaigun nontzako, eta nik esan barra duket, bere pelikulatatik gehiena gustatzen zaitena dala Mulholland Drive eta Blue Velvet, gehiena gustatzen ezkitenak, baina Dune baita berzio bat intzun bere garaien, esango nuke, mena puntatuta duket, 84 eta lehen aipatu dugun bezala Twin Peaks izan da bere pik nagusia. Twin Peaks bere pik nagusia. Gizu, telebistako iragarki ugari zuzendu zituela baita ere. Agian ikusi ditugu iragarkiak eta ez gara konturatu David Lynchenak zirela, baina kafe marka baten iragarkia egin zuen, hemen ikusten ari nahi egin zituela, Berlineko diskoteka baten iragarkia egin zuela, gauza mordoa David Lynchek, eta Nissan Micraren iragarkia baita ere. Oikoa da, Imanol, eta Goiuri, zine zuzendaritzan aritzen direnek iragarkiak eta zuzentzea? Eta pentsatzen eguna baino, gehiago. De hecho, gaur egun ikuste ditugun anuntzio asko baita zuzendari ezagun edo ez ezagunek zuzenduta daude, baina nik uste badala, publizitatea badala zuzendarik bizirik mantentzeko modu bat. Eta askotan, normalen pelikulak eta denbora asko eskatzen dizuenez aurrera emateko, ezagit, igual lau urte egon barra baldin badezu pelikula bat prestatzen, lau urte horietan baita janin barko duzu, eta nik ezautzen ditut jende desente. De hecho, Bayona, zuzendaria baita, bideoklipak eta anuntzioak, edo iragarkiak zuzentzen hasi zen. Eta David Fincher baita bere garaien baita. Eta aipatu duzu, David Lynchek zinemagintzak bazituela ezaugarri batzuk, esango zenuke gaur egungo zuzendari berrien edo artean badagoela, identifikatzen duzu zuzendariren bat, David Lynchen influentziapean edo dagoena, identifikatzen duzu bere zinemagintzan? Eta lehenengoa Casanova. Nola dau? Zuzendari espainolau? Aidako aktorea.
Eduardo Casanova. Horrek bai askotan aipatu izan du David Lynch referente de modua, eta bere azkeneko pelikulan ikusi daiteke baita retratatzen dula pertsona malformazioa dauzkan pertsona bat, eta bai, nik uste David Lynchen zinea nik uste gehien bat fizikok ikusi daiteken bezala, nik uste baita ikusten dela kontenidu aldetik, hau da, zuk pelikula bat ikusten baldin badezu, eta ikusten baldin badezu badago saiakera bat pertsonaia horren barne bidaia bat iteko, eta ez dakit, zerbait ezberdin ateratzeko bertatik, nik uste hor nahiko nabarmen ikusten dela. Gero baita aipatu barra daukeu, David Lynch zinegilaz aparte, pintorea baita izan dela. Beha izan da neoespresionismo eta neoliberalismoan beste pintore bat, eta hor baita ikuste dugu nola bere arteakiko daukan lotura hori ez dela bakarrik zentratzen zinean, eta baita pinturan ere. Bego hartzen du, bere sormen alor hori, bazuk esan zuna, pintura, musika, publizitatea, argazkilaritza, eta igiezinen diseinura ere bai, diseño de mobiliario jartzen du, beraz? Gauza askotan aritu zen. De mobiliario igiezinen ez da izango, inmobiliario da igiezinen. Oso ondo, Oso ondo. Postmustarri. David Lynchen abesti hau jarriko dut, hartuko dugu minutu bat arrasteko. Reseteatuko dugu ekipo eta jarraitu. Hau ere egiten zuelako, musikari ere bazelako. Bai, eta bai, egizan, bere disiplina guztietan nabarmentzen da, hori, gero baita beak asko meditatzezun, eta nik uste hori baita ikusten dela, bai, oain entzuten egean musika honetan, badala oso gauza transcendental saiakera batetik datorren, hori, esperientzia pixkat oniriko bat, ez? Gero baita, lehen aipatueten bezala, bere formak, bere zineko formak asko oso esanguratsua zen, ze Inland Empire, bere 2006ko pelikulan, baita ikusten da badaola saiakera bat, forma horrei buelta bat emateko, eta gauzak ez kontatzeko beste edozen pelikulatan ikusi ahalko zenuken bezala. Bai dago joku bat digitalakin, bai dago saiakera bat angularrak erabiltzeko eta gerturatzeko pertsonaian gana. Esate dizut, betianik bere zinean bai onda saiakera oso garbi bat ikusleai emozioak transmititzeko, eta bere ez dakit nola esan, baina ingurune lasaietik ateratzeko. Eta esango nuke Inland Empire horren erakusle dela baita. Hemen gauza bat gertatu da, David Lynch hil egin dela, eta orduan orain triste dagoela jende asko, baina bereziki triste egongo direla naiz irratiko Bill Lynch saioko gidariak, ze izenak ere esaten digun bezala, David Lynchen oso fanak dira, eta badakigu triste daudela. Maite Bidartek idatzi digu bere samina erakusteko eta kontatu digu, baietz guari garela hemen, bere musikari fazetaz edo margolari fazetaz hitz egiten, baino Bill Lyncheko kidei bereziki gustatzen zaiela, bere eguraldi iragarpen fazeta hori egiten zituen horrelakoak. Believe it! It's a Friday once again. Here in LA, a cloudy morning. Quite a breeze blowing right now. 50 degrees Fahrenheit, 10 Celsius. Today I was thinking about the song The World Spins. Eguraldi lainotxoa Los Angelesen, horrelakoak ere egiten zituen David Lynchek, hau entzun duguna 2022koa da, une batean, hori ere alde batera utzi zuen, baina hemendik besarka da estu bat Bill Lyncheko gure
lankidei eta bueno, saminan lagun, ze David Lynch hil zaigu eta joan da horrela, zinemako referente bat. Eta horrela konturatu gabe iritsi gara goizeko 11:00 eta azken ordua ezagutzeko unea ere heldu zaigu. Bagoaz naiz irratiko estudio zentraletara, bertan dago Zaloa Badiola eta berak kontatuko digu azken ordua. Egunon, Zaloa. Egunon Goiuri eta egunon entzule zueri ere. Nafarroako gobernuak irrati digitaleko 5 lizentzia eman ditu teknologia berri hori herrialdean ezartzeko, eta horien artean gaude gugeu naiz irratia. Cadena Ser, Los 40, Kope eta esan bezala gugeu naiz irratia izan dira lizentziak emateko hautatuak. 5. bat ere emango da irabazi asmorik gabeko Atika FM irrati komunitarioarentzat. Eskainetako 6. lizentzia eman gabe utzi da. Foru gobernuak ohar batean gogorarazi duenez, 17 proiektu izan dira, lehen lizentziak lortu nahi izan dituztenak, digital audio broadcasting bidez herrialde osoan irrati edukiak emititzeko. Behin Nafarroako aldizkari ofizialak lehiak eta ebazten duen foru agindu argitaratzen duenean, irrati digital autonomikoko lizentzian titular berriek 12 hilabeteko epea izango dute emisioak hasteko, eta epe hori beste 6 hilabetez luzatu ahal izango da gehienez ere. 1980ko hamarkadan garatutako irrati difusio digitaleko estandarra da. Aipatutakoa FM irrati tradizionalaren kalitate handiagoko alternatiba gisa. Abantaila nagusia seinalearen egonkortasun handiagoa eta soinuaren kalitate hobea dira, seinale analogikoen ohiko zarata eta interferentziak ezabatzen baititu. Eta bagoaz kontatzera beste eguneko albiste bat ere, Espainiako Barne Ministerioak 75.090 gizon identifikatu dituelako biogen polizia sisteman erasotzaile iraunkor gisa. Hau da, 2 emakume edo gehiagori tratu txarrak emateagatik salatuak izan direnak. Biogenen dauden erasotzaile guztien 11% inguru dira hauek. 2007tik sistemak 6.657.889 gizon erregistratu ditu genero indarkeriaren ustezko egile gisa. 2007tik biogen sistemak ia 830.000 genero indarkeria kasu eta 729.000 biktima baino gehiago erregistratu ditu. Horrek urtero kasuen kopurua 10% inguru igotzen dela esan nahi du. Biktimari egiten zaion galdeteki batetik abiatuta honako hauek ebaluatzen ditu sistemak. Tratu txarrak ematen dituen pertsona batek berrerortzeko duen probabilitatea, emakume bati berriz eraso egiteko duen arriskua eta giza hilketa gertatzeko izan dezakeen arriskua. 2019az geroztik, gainera tratu txarrek hemen aurkako indarkeria egiten den etxeetan bizi diren adingabeengan duten eragina aztertzen du, bai eta indarkeria bikarioa jasateko arriskua ere. Aste honetan bertan, Fernando Grande Marlaska Barne Ministroak biogen 2 aurkeztu du. Biktimen babesa hobetzeko teknologian oinarritutako sistemaren berrikuntza. Hauexek izan dira Goiuri gaur goizean kontatzeko genituenak. Eskerrik asko Zaloa, guk aurrera jarraituko dugu. Hementxe 2. kafean, zuekin goixo, ze esan bezala kanpoan hotz, baina hemen kafe makinak berotu gaitu guztiok. Emaiozu 2. aukera bat egunari. Naiz irratian 2. kafea. Julen, zuk zer dakizu Nietzsche filosofoaren inguruan? Gauza gutxi egia esaten nahi baduzu, baina uste dut behin egin genuen bidaia bat Austria aldera eta baian ibili ginen, eta bueltakoan autobusez egin genuen bidaia zen, eta bueltakoan autobusak, badakizu, gidariek eta geratu berri izaten dute ordu batzuk eta atxeden hartzeko, eta autobusak geratu zen Monakon. Eta ez zen geldialdi luzeegia izan, baina antxe Monako eta Niza inguruko mendinguru batera joan ginen, eta norbaitek esan zuenan han ibiltzen zela Nietzsche, bere pentsakerak eta garatzen. Eta hori da Nietzscheren inguruan daukadan informazioa gara. Eta Oiana, zuk Nietzsche ondo ezagutzen duzu, bere filosofia barneratuta daukazu, edo ideiarik ere ez?
Ba ez, egia esan filosofia gustatu izan zait, asignatura bezala eta, baina oso memori txarra daukat gero, eta ja, aztu iten zai zeinek esaten zuen zer, zeinek lantzen zuen zein zen zeinen distipulua, kriston lioa, orduan, klase bat entzuteko prest eta gogotxu. Notak hartzeko, claro. Bestela, Hori. Ba, horixe egingo dugu, ze gure filosofiako irakasle den Maia Beitiak Nietzscheren inguruan hitz egingo digu eta kontatuko digu, ba, jakin beharreko guztia. Just to hide from you, and in the blink of a crinkling I am sinking. Goes and twine cheeks pink in the twinkling lights. Tell me about the first time you saw me. Irratiko laborategi guk deitzen diogun bezala honetan, kolaboratzaile bakoitzak bere arrastoa uzten du. Eta orduan, naiz eta denak ez garen elkarrekin egoten hemen, ba, kolaboratzaileetako bat pasatzen den aldiro, besteak ohartu egiten dira. Izan daiteke, ba, Mai Gorostiaga etortzen denean, urrengo egunean, ikusten baditugu, estudioko xagu guztiak mai gainean, da Mai Gorostiaga egon delako. Ze Mai oso xaguzalea da, ordenagailuko xaguak dira, Baina Mairi gustatzen zaio ordenagailuan xagua erabiltza, eta guk portatilak berak ekartzen duen xaguarekin moldatzen gara, baina Maik probatzen ditu hemengo xagu guztiak. Orduan, mai gainean xaguak daudenean, izaten da, Mai Gorostiaga etorri delako. Kafea dagoenean, mai gainean, izaten da, Inigo Asentzio egon delako, eta pilatzen dituelako, hiruizpalau kafe, saio bakoitzan hartzen dituelako kafe katiluka da mordoa. Eta mikrofonoak eta altabozen eta aurikularren volumena baju dagoenean, izaten da, Maia Beitia egon delako. Zen Maia etortzen den bakoitzean hasten da bere eskakizun bakarrarekin. Hori da, horixe bakarrik eskatzen du. Baina beti eskatzen du, mesedez, volumena jeisteko. Eta orduan urrengo egunean etortzen denak eta erabiltzen dituenak aurikularroiek beti esaten du. Ez da entzuten. Eta bai, entzuten da. Baina volumena jetxi dago. Atzo Maiak eskatu zuelako volumena jeisteko. Beraz, bueno, ez dakigu urrengoa zein izango den, mikrofono horren aurrean jartzen dena, baina ziur naiz, eseri, eta hori izango dela lehenengo iruzkina Maia Beitia, ongi etorri. Egunon. Volumena ondo dago. Oso ondo. Hori da, daukazulako entzumen oso fina. Hoxe nama pentsaten, zuk emondako deskribapena zemoten dauze. Lena, nitxikixen itxanin, bauan marrazki bizidun bat. Zan tipo bat eta animalixan gaitxasunak edo superboterik hartze bat, da esate bat, ontzaren begiak! Otxoaren belarriak, ontsak ordanaz. Oi, baina hori oso hona da? Aztuten neukan. Oi, horrengoan galdetzen didatenean, zein superbotere nahi dezun? Hori izango dut. Bai, berak, animali bakoitzaren. Esate ban. Claro. Eta akordanaz, emoten da bela dagatela, otxoaren belarriak, Oida. buzurre, kriston kikirrixe dakat. Ez dut ixe bentzuten. Honitxan ontzungun, errebizine itxeta ezaztan bai, membrillo dakazu. Eta gero klasin, bestut isentzuten da, ikaslite ez oze, esatezten bago txinibiltzena, Ba, hemen, benetan, kolaboratzaile eta aurkezle eta gonbidatu guztiek eskatzen dutela orokorrean, igo volumena. Ez esan. Bai. Egixera, ez dut isentzuten, baina dakaten entzumen apurre sensibli dala. Orduan, Bueno. volumen altuk ez dutxuaz ondo eruten. Bale, hori izan Hoxe da, daiteke. baina ez da unai esan, hemen entzuten dotela infrasoinuak ez. Bueno, kontatu nahi genuen anekdota txiki hau, Maia Beitiari paso emateko ona zelako ze grazia egin dit eta pentsatu dut gainera berak ez zuela jakingo. Ez, enek isen zela gamatxuko zenun? Bai, horrela. Hoxe esan, nik horrelako tontakeria kontatzen ditut gero oso zuek. politxi izan da, daina pentsaten ebilen, baina hau, idatzitxeak, improvisaten dabil, fama hau, goiuri fama hau. Oi, ze ondo, oi, eskeze jatorra zea bai. Unaino iritsi zaren ulertzen,
Pausoak iratxai honek horrelako gauzak dituelako, moldatu daitekela, guk nahi dugu nera erazuk, nahi duzu volumena geistea, jetxiko dugu, nahi duzula beste batean etorri ezakizagon bidaturekin eta bideo bat grabatzea, grabatuko dugu, edo denbora joan zaigula eta nitxeri buruzko azalpenak bitan banatu behar ditugula, bitan banatuko ditugu. Hori da. Eta hori egin behar dugu gorkoan, ze aurrekoan, ez genuen astirik izan, aipatu nahi zenuen guztia kontatzeko. Ez da gaur ez da, astirik eukikoten. Ados? Baina, behatu, aprobetxakot, ezazta zule zelako magina zen, eta nik ezatzut zelako fama usaz. Orduan, ikuspegi nitxe, ezin barrik. Ikuspegi nitxear batetik, tokaten gatzu izati, bai, barai eskerrik asko. Humiltasune, kristautasunak inpozatuzkun balixo bata ona izango bazan morun humile izati. Eta nitxek esaten dau, hori ere bizitzin kontrako jarreri. Eta guan bigazanara, arro. Eta humiltasune, apaltasune, otzantasune... Erruarekin lotuta da. Hori da, esaten dau, errudontasunak usteldu txangatxo. Eta nitzako baide importanti arrotasuna eta arrokeria bereizti, berak ez ban bereizten, baina arrokerian alde etxe ban bebai. Eta esate ban, bizitzin alde, eta, beran idatziak irakurri esko bebai, humiltasunik ez dakar, inun. Bale, orduan, Maia, ze jatorra zean? Bai, neureitak esango leuken morun. Bai, jaso nitxanetik, barai, eskerrik asko. Zoragarri, hau, edozein terapeutak coach motivazionalak esaten dizu, eta 200 euro kobratzen dizizu, Banik hori txikitxastik, aita zelako guapozaz jaso nitxanetik, eskerrik asko, bare egizan. Begira, baina, ikasi dugu gaurko lehenengo lezioa. Bai, eta eskertzen da, olako seguridadi, ez da, arrokesatik, ez da, eskeni besti paino guapuana, ez, bani bare guapuna zena. Eta posibizionaz horreaz. Ondo gestionaten dut. Zoragarri. Bai. Eta iristen gazta badakauela hortik zerrikasi. Ikusi noa zatitxu bat, urranditanen impostorearen sindromea, eta honeaz lotzen eban bebai. Justu ikusen eban honintzen behitan ezatixe asko guztazten, ez? 10 urteko ez dakola aitortzi bertzolaxe dala. Pentsa. Eta denpora gitxi hauan nahi rabela aitortu, badala erreferente bat. Eta nitxek esango litzake, klaro, erreferente bat, eta izan, egon arro horreaz. Eta, hor genero arrakala bat bi badala iristen gazta, ez? Zerantzaria, Esatxik gexauak ustaten gazkune onartzi, mutiak ikitxi haua enge, problemak itxia eukitxetxu ez aitortzeko, baina iristen gazta eta ikaslea joiz esatetzet, igual nitxen gauza guztikin ez gara doz, ero beste gauzatzuk ez duzu lertzen, baina beti da zer reskata eta zer aplika geure bizitxi hobetzeko. Ni jakin baik, nitxiarra nitxan, lehen bebai. Nabil konturatzen gauza askoaz adosna zela, ez? Baina ikaslia, gero, nerabiai kontatetzeten gauzetatik, 10-etik 8 lotzatu txendiz. Hori Holanda. Auzolotxea sentitzen dute? Bai, auzolotza handixe. Nik lotzi ez da izerdan, baina pentsatzen dut bizitzan auzolotza askotan emondotela. Eta nabil hori klasitan asko moten dut. Eta jakin jaurak lotzatuen hori zela, konta etxen dut gainea. Eta jakinarazi egiten dizute? Ongo aztinez, oso txiste txarra kontatetxua zela. Eta bakarrik barretxe hotela, teniuz ez da bela ulertzen xero zehatxik. Oi? Bai, eta esatzet, baina hori ez da nobedade bat, hori beti enjot. Nik ez dut espero inok nire txistikin barretxi. Zuri grazia egiten dizute? Nire buru oso krasesotzatakat. Eta zorion txu zara barre egiten duzunean? Oso pozik bizinaz neure buruaz. Hor zentzunin. Listo. Bai, baina egizera, klasi moten nabil gauza bat okurruten gaz, da igual ez dut esaten barrez aztena eta aura galduteraz. Normala, bai. Bai, egizera batei esanetzan, txiste txar bat kontaban, da esanetzan, eskerrak zure humori ez duten ebaluaten. Ondiokan teorixiaz, badakazuz aukerak. Baina txistikin, neure dudatakat. Ez da dia hori iritsi, ezkuntza sistemaren aldaketa hauetako batean, ez da dia iritsi humorearen ebaluazioa, Ez, segero, klaro, eurapen neuzlan ebaluatuko nitsueken, eta hor txezaztan bat, maia baina eskezen, petxiste, eskasa, kontate, eta esanetzai, kariño, baina ez da nobedadi. Beti da. Bueno, eta gainera eskaxak zeinen arabera, ez da. Gu hemen txiste txarren aldekoa gara, egia esan. Así que, osando. Orduan zu, Nitxen eskolakoan zinean jakin gabe. Eta bai, ikaslei bai kontatetzen anedot, irenion dala urte askoriz. Udako egun baten, espillo minatute guapa ikusen nitxan.
eta esan eban, guapanaz, bai, guapanaz, jo, zelago derto, zelago derto, disfrutan goz. Eta kalea junitxan da topaneban eure hirugarren agume sana morukosi, odoleku, baina alkarrik harino handisegentzan otxela gitxi izan, 92 urteaz. Eta esaztan, maia lastana, zelako guapazaz, eta esan etzan, bai, gaur, bai, ezkerrik asko, baina neu ez bihumeatuna, eta esan dugu guapana. Eta barrez hasi izan, bai, ze oitxute gazelako, normalizat, bai, eskerrik asko, ez neban espero, edo baizera. Baizera, entzun biarra uki bagen humorun, norberak esati ba gaur guapana, txarto ongo bazan moru, ez da txarto, gaur guapa ikustena, bixarrez dai. Eta egizera bixamonin ez nintxan barden ikusi. Baina hori egune topin disfrutan eman, bueno, eta beste guztipe bai, baina ez gaur egunen jakin egaina bereziki guapan eguala, ba oso pozik. Izaten dira horrelako egunak. Bai. Eta bereziki eder sentitzen zara, edo bereziki graziosa, edo... Bueno, hori ni egunero. Bueno, bai egun batzuetan, esaten duzu gaur nago, bueno. Bai, gizu guri monja batek zer esan zigon. Bere irakasgai modura, taldean, balin bagaunden, ez dela esan behar ze ederra zaren, esan behar dela ze ederra zauden. Edo ez dela esan behar ze azkarra zaren norbaitek egiten balin badu horrelako, iruzkin oso interesgarri edo hausnarketa oso interesgarri bat egiten duenean, ez zaiola esan behar, eske, ze listoa zean, ez. Esan behar zaiola, esan duzun hori, oso azkarra izan da. Ze, esaten balin badu, hau taldean gaudenean, esaten balin badiozu bati ze azkarra zaren, eta beste eziezu esaten, ja implizituki ari zarela esaten besteak ez direla. Eta orduan beti esaten zela, esan behar dela, eske ze guapa zean, esan beharren, eske ze guapa zauden. Ja, baina esabiz esaten bestik ez da zela. Osa, logiki konparazioi bada, zenik taldin baten batei izaten bat zezelako listuza, ez dut konparatibamente ulertzen. Baina egon edo isan, konparazioi bada atzin beti gongo da. Nik hori gehiagoa pentsaten eban, monjik esango banela, hori biltzen dut baina gauza negatibukin. Esan biharren alpersaz, ze igual bixarreza izango. Gauza positibuk norberan esentzisi izango bazen morun, zelako guapa, bueno, eske ederra zara, ikasle irakasle, hori komentaxu ez da egokiz, ez? Baina lagunan arten. Bai. Baina, ostea negatibu beti beineko egoerara mugatu. Eta ez norberan identidadin parte morun. Gustatzen zait, baina hori gara hemen guizkotan, eta Nietzsche pixka bat. Bueno, gauzatxu bat esan gutzu, Nietzsche kurte asko daru hile. Honeak ikatuko. Zoze pasa, ez gako ixe pasako. Egia da. Gaina, hilzan 1909 urtean. Oso data borobile eta horretxetxi beti akordatenaz. Noski, erresa. Bai. Horitzeko. Bai. Bueno, Nietzsche. Bai, Nietzsche. Beran, megalo... Entzulak egongo dira, eta, hauek iragarri dute Nietzsche izango dutela izpide, eta ari dira kontu kontari, eta ez didate zer esan Nietzscheri buruz. Bueno, zu, benetan Nietzsche nahi basun, etorri klasea, eta entzungo zu, ikusiko zu, zelan aspertuko zazen eure ikasilkin batea. Bueno, zer kontatzen zen Nietzsche? Bai, Nietzsche. Bueno, beran filosofia hau bizitzin alde etxeko deitzen gako vitalismoa. Vital. Claro, euskeraz, beaz. Erderaz, berbetan onko meginean, esan gana, vital. Baina euskeraz ez lehiko ditxizte. Eta da, kristautasunak inkulkatako esan duguen, ez? Ondo da zen bustik, esaten dauze, perez ez da zela ondo. Bizitzin kontra duzela. Ze, kristautasunak zer esaten daue, emoten batzu ematala zurreko, ipini beste arpexan bestalde erdixe. Zelan hori ez dun inon alde, hori bakarrik da zapalkuntzin alde. Eta, bueno, Nietzschek mendebaldeko kristautasunaz batea beste zutabe batei bai etxetza kritiki, ez? Filosofisi eta kristautasunen. Filosofisi Sokrates eta Platonen ideien mundua. Platonek sortu ban mundu bat, ez da hemen, detxutzan ideien mundua,
esan ban, amendi mundutik kanpo arala, ideia originalak bertan da zela, hau mundu hau baino realagoa dela, eta ongi absolutu bertan mundun kokatuan. Orduan sortu ban, fikziozko mundu bat. Gero nitxek esango bena, hori dana kusurre! Ez, mendebaldeko kulturi gusur baten, faltzukexa baten oinarritzen da. Nire ikaslik, urrian, bai, iraila bukaera urrian, ja, Platoneaz, behatze este esaten, zer da hori, baina, klaro, gero kristautasunak eukan jainkoa, eta San Agustinek zerrein ban, jainko kristaua ornitu ban Platonen ideiakin. Orduan kristautasuna Platone handik asko jaso ban, eta jainko kristauak badakar Platonen ideia, ongia eta egia, eta zegaina horrek ideiatiz, jaingoiko morun betierekoak, mugiezinak, aldakorrak ez direnak, infinito, horrekin azabarrixaken da, nitxek esango rau. Baina bizitzi, denpora guztin aldatzen dabil. Bizitzi denpora guztin de diferenti, ontxe modo batean az, gero beste batea, ontxe triste, gero posik, gero realidadin on eurixera, gero euskixori Euskal Herrixan asko ikusten du, egualdixe, zerrete, denpora guztin aldatzen. Eta orduan mundu bat asmati, dana beti bardin jana eta ez da nahi aldatzen, eta hori realidadetik oso apartera. Horrek etxetzen era realidadiai bizkarra emotetza, ukatu txen dau realidadi, bizitzi ukatu txen dau. Eta zer sortura horrek mendebaldeko kulturaren gainbera. Eta pozoituta, gu txarto, zehatxik, ez gazelako geure bizitzin aldeko balorin arabera bizi. Orduan horrei da nahi, buelta monbitzau. Eta orduan nitxek esaten dau, hilda jainkoa. Dela zagaztua da zenizkidana, betikotasunaren bila luze hori botoia ofen jarrita maitua dago. Ez zituen gaitu zen egionen pean, ona eta txarraren patroia inposatuz, baina botoia ofen jarri bezain pronto, esorik ez jarri. Hilda jainkoa! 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 Uste duzu PLT-tarrak Nietzscheren filosofia liburu bat irakurri ostean hasi zirela beste hau idazten? Bai, deik ez dakat. Egisa aitortuko zut, aidan beste urte kanti entzun baik, gaina nik ondiokan, malau bat urte biko, no? 16. Eta akordaten, ni estribilloaz bakarrik akordaten itxan, enekixen aurretik letri ukanik. Eta ontsen ebien irakurten da esan dut, aba, igual hau, klasini pintxeko borun interesanti xalaik. Noski, letrak... Bai, ni pentsatu. Gizakia pentsatzen hasi zenetik asmatu behar izan zuen zerbait azaltzeko, zergatik zuen galdetzeko gaitzasuna, azken batean zergatia sinestu zinik zebilen. Bueno, hoi bada, oso filosofikoa. Bai, ipinikotzet, eta ez da gise ulertuko dabe, baina eskertuko, teorixi ez tan eroser gauza. Errutinetik ateratzea beti da eskertzeko modukoa. Eta gainetik hau kanti hau bada, hola, bizkat euskal musikako ezagunera? Bai. Belaunaldi baten edo batzutan bentzat, bai. Guk hemen gure lankide Julen Goikoetxeak, hemen inguruan badago taberna bat egoki izena duena, eta ara joaten garenean, eta hor barran badaudenean azeitunak, eta gildak, eta horrelakoak, taberna sartuta beti txiste berbera egiten du, dela gilda jainkoa. Bai. Eta orduan, beti hori da, guk oso barneratu da daukagu, abesti hau oso presente dago gure bizitzetan, naiz eta ez dugun entzuten egun erokotasunean, baina beti gilda jainkoa, eta orduan beti gaude gilda jainkoarekin. Bai. Bueno, gauzire ez, klaro, ni pentsaten eban modo literalizala, zapaten bat junde eta jangoiku hilau. Ez, metafora bat, klaro, zebestelanik junde topa jangoiku, ez? Osa, ja, beraz, konversazioi bat eukitxik ostatxen da, ez daki hau entzuten gatxunero, ez, bez? Ez daki hau. Ez daki hau, eta nahi iPhoneak edo mugikorrak bezala, horiek bai entzuten gaituzte. Horre bai. Jainkoak, ez dakigu. Jangoiko oso eskatu ez, inoiz ez daki hau, adiran ero ez.
Ia, eski igual hor momentun beste batei atentzio ipintzen dabil. Ez daki hau nahi momento bardenin ipintzen batza, ero, oza, duda asko sortzen diz. Ata kontuk nahi bozu hil. Nondik hasi, jangoikun bile. Orduan, klaro, eske metafora bat, klaro, bai. Eta zin erau esan, ez da jangoiku bera hiltsi, zinokia jangoikuk representaten daben balore guztik. Ez, ongi absolutu, ongi kristau, egia, egi zientifiku bebai, estatua, garapena, aurrerapena, ez, ontzat emonzin horre gauza guztik eta babestu zinak, esaten dau, berez, geure kontra duzela. Eta orduan, gauza barri bat sortu alizateko lehenengo zuntxitun berde. Eta orduan jangoiku hiltsi de modo bakarra. Eta horrek erungo gatzu nihilismure. Nihil dalako latinez ezereza. Baina nihilismura erutik ez da nahi esan mundu desagertuko danik, ero munduko gauzak desagertuko dizenik, ezerez baten flotaten gatuko bazela, beti balixoa ilotute da. Nihilismok nahi dago esan, balixo baik, balore baik gehatuko gazela, hau da, ongia eta gaizkia, edo ederra, edo justizia, edo ez egia, bape bai gehatuko gaz. Eta ero sortuko diz, hori gehatuko horiz, bi adardazela batzuk galdute gehatuko horiz, desorientata, ez da behakin gobran bizitxia zerrein, bizitxi zentzuni, nitxe esan dau bizitxi ez darla zentzuni, por gusto. Eta gehatuko horiz hor galdute, eta beste batzuk, aktibut izenak, engo dabe bizitxinaldeko jarrera bateaz, bizitxaldeko balorik sortu, injarra, usardia, kemena, hori arrotasuna, edo berankasun arrokeria, bardine dela, eta euskat animalixan mundu oinarritzen da hori ikusteko, ez? Animalixetan mediokritizenak ez dabe bisirauten, baizik eta bikaintasuna lortzen da benak. Eta pertsonik edo gizartik bikaintasune lortzen da benin balixo barrixakin, gain gizakia izango da. Alemanez, Übermensch, baina eta gero... Ubergizona, ubergizakia. Ubergizakia, bai, uber. Eta gero hori askotan itzultzen da supergizakia, baina ez da supergizaki bat. Bada arutza badunez, gainditzen da bena, horretxatxik gaingizakia igual egokisagoa da, eta gaina superrak beti da garroko notazioa kapa bateaz, gaur reskatata etorriko da, burun, eta ez da karri zelan iturri zentzun. Orduan, gaingizakiaren inguruan, etorrera ez, ondiokan ez da etorri, baina etorriko da, aiako da. Dana prozeso bata, eta beran bultzada txu moten dago horre balorik hiltzeko edo akabatzeko. Alabak izan naizuen ama birgina tabukatu du izaiten Eta hau dana oso modo berezi baten idazten dago. Eta hori ikaslekarri ikusten da bebe bai, zebera antisistematik usan, esan bape. Taina aldarrikatzen dau pertsonin irrazionaltasun, pasinoi eta arti. Orduan idazten dau oso modo berezi baten metaforakin, irudisakin. Hau prozeso guzti hau, mendebaldeko balixuk suntxitu, lehenengo kristautasunan balorin arabera bixi horrei ditzatza esklauen morala. Gero horre suntxitu eta gero hortik zozer barrixa sortzi, irudixan bitxartez etxen dau. Orduan, lehenengo gure gamelua. Eta gamelua da kristautasunan balixun arabera bixidana. Claro, gameluak zarretzen dau, sufriu. Kargierun, desiertun. Eta horrez da, zen bixipoz da hor. Eta da, sufriu, ibili. Eta momentu baten bihurtuko da lehoi. Eta lehoiken gora horrek balixuk hori ukatu. Eta deusestu. Lehoi bada modo baten agresibo, eta birde agresibidade punto bat. Ez da bakarrik, ameluak uko etxetzata listo. Ez birde uko etxi modo aktibo baten. Eta gaina berak irudikatzen dau mendebaldeko horrek balorik dragoi bat izango basamorro. Dragoi eta lehoin arteko borroka bat. Eta hori ikaslek azten gaztaz oso arpi raruk ipiltzen.
Baina, raro edo gustatzen zaie? Ez, ordura arte gustaten gakuen, eta derrepentin esaten da be, honek zer erreba be bai, ez? Ez nondik ataten dauz honek ideiok. Eta gero, lehoi bihurtzen da ume batek dakarren jolasteko kapazidadi sormena eta improvisateko hori dalako bizitzin aldeko balorik sortuko da dena. Eta hiru figurak, espirituaren figurak deitzetza, eta klaro, dana metafora bata, nire atentzen ideitzen ara, animalixak ez horren beste, baina umin irudixea aldarrikatzi, eta umin ludikotasun hori. Hori asko gustatzen gazta. Ze polita. Bai. Udazkenaren ertz batek maitia eman dizki. Bueno, maia gozada bada, horrelako sekzioa egin alizatea irratian, asko ikasten dugu. Eskerrik asko. Egixera, ez neban horren beste pentsaten, baina ez dote humiltxasunetik erantzungo. ezin jot onoan erantzun. Postenaz. Gozada bada, asko ikasten dugu, gontzulei ere gozatzen zaila, beraz, eskerrik asko, beste behin gurera etortzagatik. Eskerrik asko, zeuen hitzako plazer handi bat betiko morun. Ze polita. Gaztain ondoak imatzen jarri aurretik, adaskak betiko kutxan gorde dizkit, sugarra guztiz inoiz itzal ez dadin. Bina plater jartzeko esan ditamak, egon gelan bazkalduko dula. Ikasteko modu bat bada, irakasleekin hitz egitea, guk Maia Beitiarekin egin dugun bezalaxe, baina ikasteko modu bat bada, antzokietara joatea, zinemaretoetara joatea, kontzertuetara joatea, eta badakizuegu kostiralero, astebururako planen agenda osatzen dizuegula. Bueno, guk esaten dut, baino prestatu, Oianak prestatzen du, eta uste dut, asteburu honetarako proposamenak ere badituela, ez da Oiana? Bai, baditut. Bai, ez dakit bat eman nola ateakoa, baino besteak ondo ateako dira, seguru. Eta ze proposatzen diguzu, gaurko adibidez? Adibidez gaur, joan gaitezke. Amorebi eta Etxanora, bertako Zornotza aretoan, emakume baten borroka eta metamorfosia ikustera. Eneko Sagardoi, gaina esan duzu bere urte betetzea dela gaur, ezta? Bai, hori da. Wikipediak hori esan. Ospatu ingo du holtza gainean, besteak beste. Gero ikusiko dugu egunean zea zer egiten duen, baina hortxe ibiliko da, eta bihar Eibarren egongo da bertako kolizio antzokian, 7:00 lan honekin. Baina baditugu gehiago. Oskarra Tolosan egongo da, Goiuri. Baina ikusi da. Bai, kontua da nik ikusita daukadanik, Oskarrarentzat ikusi nuen udaran, Donostiko aste nagusian, eta oain badakit, data gehiago daudela, tartean gaur Tolosan egongo dela Oskarrarentzat, eta beraz Tolosan egongo direla 4 aktore ospetsu, zoragarri, izar handiak direnak, eta zeintzuk diren 4 aktore horiek, adibidez, Ane Gabarain. Eta adibidez, Jon Plazaola. Eta adibidez, Mikel Askuren. Eta adibidez, Oiana Maritorena. Bat aztutu zitzaizun edo. Ahotsak aukera ematen baditze. Ene beldurtuta nago, baina Julen, zu juntzaitezke ikustea, planik badukazu? Bai. Kasuen. Ya está. Agur. Bueno, eta beraz, nola, Julenek ezin den joan, eta nik ikusita daukadan, entzulek joan beharko dute. Kontatu, Oiana, zer ikusiko dugu Oskarrarentzat antzeslanean? Bueno, Oskarretara nominatuta dagoen zuzendari bat, Imanol Gurtxaga bezala film laburrak egiten aritzen dana, eta ordun bertara jungo da 2 sailbururekin.
kultura sailburua eta ogasun sailburua. Eta gero horra agertuko da, escort girl bat, konpainiarako kontratatu duten emakume bat, eta lauen artean pixka bat umorearen bidez, politikari eta kulturari edo arteari ze garrantzi ematen zaion, eta pixka horren inguruan arituko dira, eta, hola, komedia atsegin bat, esango nuke. Oskar gaixoa, Zupe, imaginatu egiten duzu film bat, lortzen duzu izandapena Oskarretara joateko, Oskarrak Los Angelesen banatzen dituzte, beraz, gonbidapena jasotzen duzu joateko Los Angelesera, Hollywooden erdigunera, eta eraman behar dituzu, derrigorrez, 2 sailburu zurekin, bida. Hori da plan polit bat izurratzea, Desde luego, bai. Nik ezakit, zote dezu nahiago nominazio hori ez eukitzia. Seguro ez. Hori proposamen oso interesgarriak gaur Oskarrarentzat barkatu Tolosako Leidor aretoan, arratsaldeko 8:00, baina gaur ezin baduzu joan, larun batean Antzuolako Torresoroan arituko dira eta igandean 3:00. Asteburu potentea, Oiana. Bai, motel, ez dakinik nola ingoeten, baina bai, tokatzen da. Baina aspaldi egin gabe, ea gaur, gelitu gea goiz, pixkat, memoriari emateko. Ikusiko dugu. Bale, eta ze gehiago daukagu gaurko, Jana? Zorretan ikusi dezakegu, Ika Antzerki konpainiaren azken lana, gaur Zumaian, Aitamarin 8:00, eta larun batean egongo dira Astigarragako Herriberan 7:00. Minanek ere jarraitzen du, egia esan, asko dira aipatu, edo azken astetan eta aipatu izan ditugunak, eta ikusten da udazken negualdean, beti ere manaldi gehiago daudela. Minanek ere, asko dauzka, eta Elgoibarren egongo da gaur bertako herri antzokian 7:00, Zopa izeneko lan hau Ibarran izango duzu ikusgai, nahi baduzu, begira, Julene plana dauka, baina, goiurizuk igual hurbil daukazu, 7:00, eta da, Itanoa bultzatzeko seguran sortu duten lan bat. Mirari Martiarenak sortu du, baina zuzendari lanetan Idoia Uranga aktore eta zuzendaria ibili da, amateur talde batena da, eta terapia batera gonbidatuko gaituzte. Terapia hori umorearen bidez gauzatuko da, eta igandean berriz egongo dira Markinan, arratsaleko 6:00. Ez que eso entzuten. Te vi follar y fallar. Y no sé cuánto me gustaste más. Si cuando te contemplé, proclamándote diosa. O cuando te observé, confesándote humana. Confesándote humana. Eta proposamen gehiago ere badauzkago, ez da, Oiana? Bai. Bale. Gaur bihar arte soilik lana Legazpin aurkeztuko dute bere aktore, eta justu bat Legazpiko aktorea da, bera seguru politia izango dela beretzat, 7:30 izango da, gazteek, beraien arazo eta olakoi buruz hitz egiten duten lan hau. Eta larun baterako ere baditugu proposamenak. Esatea nahi dituzu? Bai, noski. Bale. Kortxoaren dilema, Durangoko San Agustin kulturgunean 7:00 egongo da. Atxon Telleria bere ni lanarekin Amurrioko antzokian 8:00. Txalo produkzioaken arteari ematen zaion, kasu honetan arte plastikoari ematen zaion garrantzia, prezio, horko gure kontraesanen inguruko ere lan interesgarri bat, Zizur Nagusian, Nafarroan egongo dira 8:00, eta estreinaldi bat daukagu, Itzulera. Errenterian, gainera etxean, jokatuko dute, bertako Lekuona fabrikan 8:00 deiabukoak, eta igandean Arrasateko Amaia aretoan 7:30. Eta birarekin desente dauzkate, eta guk ere gonbidatu ditugu irratira, beraz espero dut, lan honi buruz eta beraien sortze prozesu interesgarriari buruz ere aurrerago hitz egiteko aukera izatea. Oso ondo. Baina gehiago ere baditute.
Ah, bai, josuz neska, bale. Segur lan egin dituzu gaur. Boi, izugarri. Zirkoa daukagu. Zirkoa, Leinu lana, izan genituen justo beraien estrenaldia Zarautzen izan zan abenduaren 20an, okrezpanago, eta justo Koldorekin hitz egin genuen, gaur Irunen Amaia Kulturzentroan 7etan. Eta dantza ere badago, ballet pixkatxo bat, Kaskanueces, Bilboko Campos Elíseon 5etan eta 8:30 leku berean El Lago de los Cisnes, ez dakit hori agendan igual ez dago ondo, baino hori jartzen du. Eta gero beste estrenaldi bat daukagu, Bach izenekoa, Euskadin egingo dute estrenaldia, Barakaldo antzokian 8etan, eta da, dantzari bat, Maria Muñoz eta zuzeneko Bachen musika, Justin Taylor klabezinistak joko du, eta hor lan hori. Eta flamenko pixka bat ere, Fran Biltxezen eskutik, Bilboko Zorrotzaurre Artwork in Progress eremuan edo lekuan. Gaueko 10etan, afari eta ikuskizuna hartzen dituena. Zure begietan egiten duen isla, dantzan, musuen ondartzan, Notre Dameko plazan. Eta aipatutako ez gain, dantzan, harimen balantzan, Notre Dameko plazan. Galdetu esan ezkeratu zalantzan, zenbat maite zaitu da. Ostirala eta larun bat aipatu ditugu, eta iganderako badago zerbait, oiana badakizugu hemen irratsaio honetan, igandea aldarrikatu zaleak garela, beraz, iganderako planen bat? Gaineraz igandekotan, leku askotan, jai egun atariko festa bezperara izango da. San Sebastian egunaren bezpera, beraz, parrandarako, edo horrelako ekitaldi batera joateko. Gizu astelenean nork ekarriko digun igande gaueko parranda giroan grabatutako audio festa bat? Izen bat esango nuke eta kaso asmatu egingo nuke, baina nahi ego duzuk esatea. Aritz? Alkubila. Bidaliko dugu igande gauean, hori pentsatu duzu baita oiana. Aritz Alkubila, bidali berrik ere, Aritz Alkubila joango da bere kasa, igande gauean parrandara. Baina hitza eman digu elkarrizketak egingo dituela parrandan. Elkarrizketak egingo dituela parrandan dagoela, txintxo portatuko dela, eta jendearekin hitz egingo duela, eta horrela jakingo dugula, nola bizitzen duten donostiarrek egun hori, eguna ez, gau hori, eta astelenean, torriko da, zuzenean parrandatik hori kontatzera. Animalku bezeten gaztea izatea, zuzenean parrandatik. Hori izan digu, baina ni astelenean egongo naiz urduri, goizeko 10etan hemen azaldu den, ala ez den azaldu zen, lo hartu dezake. Ez, Alkubila itzeko mutila da. Baina parrandaz gain, iganderako proposamenen bat oiana? Aipatutako ez gain, bat aurkitu dut, itxas behera, Oiartzungo landetxe kulturaretoan 7etan, eta kuriosoa iruditzen zait nola esaten du, etxean tanga, txankleta eta lumazko berokiaren ibiltzearen existentzialismoa. Hoi jartzen dute sinopsian beste gauza batzuen artean. Bi gizon gelditu dira hortxe beraien existentzialismoari buruz izketan edo, eta ustakitze ze gai aterako dituzten, Javi Barandi dago tartean, beraz umore asko izango du, absurdotik ere segurazki, eta proposamen berexia izan daiteke. Zuek etxean tanga, txankleta eta beroki egin ibiltzen zarete? Ez. Ni ez da ere, baina tira. Denetik dago, Bai. Egon behar du gainera. Ondo, hauexek izan dira plan proposamenak astebururako, espero dugu zerk atentzioa eman izana, eta disfrutatzea, eta gozatzea, eta joatea aretoetara. Laino ia sentitu lorea bestu da goiko saiak unkitu
Gozo dira urteak, ilargi betea ustu da. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Dantza garaikidea, osteopatia dantzara erregatua, kaminate proiektua, okupa. Zenbat gauza esan dezakegun, Oiana Barelari buruz. Txikitatik izan du beti dantzarekiko zaletasun eta maitasuna, eta gorputzaren mekanismoa ulertu nahian, osteopatia ikastea erabaki zuen. Biek amankomunean gauza asko dituztela konturatu da, eta jakintza hori guztia gainontzekoi ematen saiatzen da. Hainbat ikastaro ematen ditu mugimenduaren inguruan. Sorkuntza prozesu askotan ere parte hartzen du, koreografo edota laguntzaile gisa aritzen da. Eta abenduaren 20an, okupa egitasmoa aurkeztu zuen beste hainbat kiderekin batera. Honen inguruan, arituko gara gaur berarekin, elkarrezketatxo batean. Egunon, Oiana, ze mauz? Egunon, ondo eta zu? Ondo, bueno, hementxe, ni etxetik gaur, baina, bueno, hementxe. Eskerrik asko, azkenean in extremis lortu genuen zurekin hori gaur hola tartetxo bat hartzea. Eta, bueno, pixka bat hitz egin nahi dut batez ere okupari buruz, baina nahi duzunari buruz hitz egin dezakegu, Mugimendua eta osteopatia aipatu du nik, beti mugimendua gustatu izan zaizula, dantza eta ikasi zenuen osteopatia, eta pixkat biak uztartzen edo biek amankomunean dituzten gauzak lantzen eta aritzen zara. Gero koreografiak ere sortzen dituzu, zure proiektua dituzu, nola egiten duzu hori guztia denboran? Ai. Ni. Oh. Susmoa da, baina agian hanka sartze. Ez dute balio, jada ikasteko ere. Baina argia hueltatu da eta beraz jarraitu dezakegu elkarrizketarekin, jarraitu dezakegu Oiana Barelarekin hizketan, Oiana Maritorenak Oiana Barela elkarrizketatu behar duelako, eta lehenengo galderan bertan erori zaigu konexioa, beraz Maritorena errepikatu egin beharko duzu. Lasai errepikatukoet. Baina igual zuzenean okupa proiektura joango naiz, denbora asko ere ez daukagu,
Eta nik aitzakia baliatu nahi nuen Oianari buruz okupa abenduaren 20an aurkeztu zuten proiektu bati buruz pixka gehiago hitz egiteko, ezagutzeko, ze gainera okerrez banago. Ba ez dugu Oiana entzuten, beraz musika pixka baten jarraituko dugu. Berrien distira hotzori gordetzea zure hitze bilatu bai, baina ez duzu egineko zenuke hori azaltzeko adutze gokirik aurkitzen bidea txiki egin zaitu bitzalek hartu da orain dena zara oso hormatua duzu azala eta muinetara iristerik Hirugarrenean aidanez, esaten dute, beraz, ea oraingoan bai Oiana Maritorenak entzuten gaituen, eta guk Oiana entzuten dugun. Nik entzuten zaituztet. Eta guk entzuten zaituguzu. Bai, eta Oiana hor dago nun baitxe. Eta Oiana Barelak hemen behar luke, Oiana, barkatuko duzu, hemen daukagun naste borrastea, argia joan zaigu eta argirik gabe irratia ezin egin. Lasai hemen dago. Bale, zuzenean, Oiana, galdetuko dizut okupa proiektuari buruz. Proiektu komunitarioa da, artistikoa da, uste dut prozesu bat izan dela, konta iguzu pixka bat, zer da okupa? Bai, guzti hau oinarria azten da 2023an egin genulako sorkuntza bat nire klaseetan etortzen diran emakumeekin barne. Eta ikusita hori oso esperientzia derra izan zala, eta beraiek eskatuta gustatzen zaiela, ez bakarrik klaseetara jutea baizik eta proiektu baten barne sentitzea, hori esperimentatu zuten eta gustatu zaien ikaragarri. Orduan, Kaminate proiektutik erabaki genuen sortutakoak soziala eskatzea, eta proiektu komunitario hau sortzea, aurreko esperientzia izan zen, gure pieza baten barne sartu zirela, eta orain jada pixka bat komunidadea, horizontaletik gaude dantzari profesional batzuk, 7, gutxi gora bera, eta nire klasetara etortzen dira emakumeak eta gizon bat. Eta nola izan da elkarrekin egindako lan hori, profesional, ez profesionalen arteko uztarketa hori guztia, nola bideratu duzu dena? Ba, izan da oso esperientzia polita, ikerketa baten moduan egin dugu, espazioaren inguruan, ikusita ze heldutasunera heltzen diranean, ze espazio daukagu gizartean, Eta gu dantzari bezala, geroz eta espazio murritzagoa daukagu orduan. Guztien lekutze horretatik gauzatu da ikerketa, Nola daukagu gure erlazio espazioarekin, gizartearekin, pixkat hortikan abiatu da, eta orduan izan da oso aberesgarria, ze bakoitzak atera dugu etekin eta konklusio batzuk, ezta. Hori galdetu behar nizun, beraiek bakoitzak zer transmititu dizu, zer sentitu duela edo nola sentitu dela prozesu honetan? Hausnarketa desberdinak izan dira, azkenean
momentu vital desberdinetatik datoz, eta bat izan da, sentitzea gazteak ezautu dituztela. Ze beraien adibidez, erlazioa gazteekin da, hori, familitik begira da, ez? Edo amonak dira, edo semeak dituzte, ez? Orduan, aurkitzea gazte talde batekin, eta horizontal horretatik elkar ezagutzea, hori izan da, bereintzako oso aberasgarria. Eta gero ere bai, hori, batzutan klaseetara zoaz eta egiten duzu bizitza rutinario bat. Baina batean proiektu baten egotea eta hausnarketa hori ukitzea gai baten inguruan, iruditu zaie, hori, bizitzarako gu artistikoki planteatu dugu, baina beraiek bizitzarako izan da oso aberasgarria, ez? Eta hau, abenduaren 20an pixka bat aurkeztu bezala intzen uten, baina prozesu honek jarraitu ingo du, jarraipena izango du, edo hemen amaitzen den zerbait da, edo ze ikusten duzu etorkizunera begira? Bueno, etorkizunari begira jarraitu nahi dugu. Ze ikusi dugu oso baliagarria dela guztiontzat. Seguri ere dantzari bezala jartzen gaitu beste leku batean, ez? Osea, pertsona bai duten arintasuna, hitzeiteko honestidadea, humiltasuna, beste leku batean jartzen zaitu, ez? Orduan, jarraitzeko gogoakin gaude. Egin ditugu etapa desberdinak. Lehenengo blokea ikerketa izan zen beraiek bakarrik, nerekin eta Renatakin. Eta gero, abenduaren 20an egin genuen, deitzen geniona, encuentro komunitario, ez? Dantzari profesionalak eta beraien artekoa. Eta hori izan zen ikerketa fasearen bukaera. Eta gero etorri zen kaminate ekipo guztia, konpainian gaudenak, eta fase honetan urtarrilean egin dugu pieza txikitxo bat, ariketa moduan, ez? Beraiek ikusteko prozesu guztia, zer dan ikerketa, eta nola eramaten dugun sorkuntza prozesu batetara. Orain hortxe gaude, ez da publikoa izango, momentuz gordeko dugu subentzio gehiago eskatzeko eta jarraitzeko lanian. Aipatu duzu ez, ze onuragarria izan den guztientzat, eta zuretzat bereziki oiana, zer da horrelako proiektuetatik daramazuna? Ez da bakarrik pieza bat sortzia, ez? Zuk egiten duzu ere, aipatu duzuna komunidade bat sortu, pertsona hoiei segurazki denei etortzen zaie ondo harremantzeko, zuk esaten zenuen ez, gazteekin harremanak beste modu batera izan, ez? Karo, batzuetan ez ditugu helduekin eta nire helduekin ditut harremanak, edo gurasoekin, edo nire ikasleekin adibidez, baina bestela ere ez gara adibidez belaunaldiak eta harremantzen. Zuk zer da daramazuna edo zer ematen dizu honek guztiak? Bueno, nik egia da, hasi nitzela plus 55 klaseak ematen, da Donostia Kulturak eta udaletxeak dakaten programa bat, eta horra zinitzen kontaktatzen helduak diren pertsonekin. Eta niretzako ikasketa ondia izan da, ze gizarte hontan ez heldutzen zenean badirudi ja ez tezula garrantzia ondirik. Eta niri emakume hauek eta gizon batzuk oso gutxi etortzen dira, baina bueno, badatoz. Erakutsi didate, hori, beraien jakinduriatik egokitzen, ez? Bestela, gazteak badirudi zapaltzen ditugula, ez? Helduagoak direnei, gehiago dakigularen leloan, ez? Baina alderantziz da, eta hori izan da niretzako bestela gurasoengatik jasotzen duzu bakarrik hori, edo aitan amonengatik, izebengatik, baina hola, beste zentzu batetik erlazionatzea, niri hori ekarri dit, ez? Bueno, kontuz, hemen jakinduria dago. Eta klaseak emateko eran, ez? Batzutan helduei infantilismo batetik ja tratatzen zaie, eta kasu honetan ez, osea da, beraiek dakite, gu bakarrik akompainamos, ez?
Ze polita, ez dakit goiuri tarte gehiago daukagun edo bukatzen jun behar dugun, ez? Agur esan behar dugu bukatzen ez, ja, agur esan behar dugu zuzenean, ze ia 12 gainean ditugu, baino noski nola arazo teknikoekin ibili garen argia joan zegulako, ja, gonbidapena luzatu behar diogu Oiana Barelari, aurrez aurre etortzeko gurera bigarren kafea hartzera. Beraz, Oiana, badakizu gonbidapena luzatuta daukazu, eta zu entzule astelenean ikusiko zaitugu, hemen izango gaituzu egunero bezala, naiz irratian. Keep calm and bigarren kafea.